Azaroare heldu zaigu eta urriko azken asteleheneko zita berezia bai, baina Merkatu Plazako lehen larun batetako azoka bereziak ezin diratzean geratu. Oraingoan azaroko ohiturari jarraituz Gernikako Indaba eta Ardoa izan dira protagonista Merkatu Plazan Gernika Lumon. Plater bete indar eta ardo beltza zein txakolina dastatzeko aukera izan dute bertaratutakoek eta asko izan dira gainera Indaba errazioa taperrean etxera eraman dutenak. Gainera, inguruko hortuari, gazta, ogi artizautza, zein beste produktu on ikusteko eta erosteko aukera izan da eta baita umentzako puzgarriak. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nere gogoa. Bentako arrozak krabelinetan, hartu dut amodioa. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nere gogoa. Bentako arroza krabelinetan, hartu dut amodioa.